Baina bestela, hemendik aurrera, ze plan dakazu? Hemendik, oin septiembreen gauz, baina septiembre oktubrien. Proiektuik badakazu esatia dakazuna hau da, primizia bat emateko. Kontoleiken edo. A ber, nahiko primizia da, Bellas Artesen bigarren denboraldia Movistar Plusen estrenatuko dala. Movistar Plus, karure, baina merezira. Bueno, ez da karuena, Badauz garestiagoak, baina... Nik badakat, ikusikoet. Beitu hori badakat. Bai, jardinarako ez, baina hortarako bai. Bueno, atxaketan bakorde. Baina, historia da, gero, Ego Amerikara be heldu dala, Disney Plus hori be bai. Bai, simultaneoki estrenatzen da Latinoamerikan eta Espainian, zuzendariak argentinarrak dira. Orduan hor Argentinan izan da ekito totala, eta bai. Ja ezingo zuhun Argentinan? Bueno, ez dakit. Kaletikan koldo. Baina hori guapo izango zame bai, ez da, de repente, Argentina, Bolivia, Peru ingurotara juti eta igoera hori, alaskuntza hori ikusitxe, esati, jo, de repente, hombre, koldo, eta no seke. Hori pasatzen da, ez da? Elite me pasau zamere momentuen, Netflixen bai, aktoriekin eta... Momentuz guri ez egu gertatu, baina, bueno, nork daki, ez dakit. Baina, bueno, trampolin oso politxe da, eta oso importantzia da, ez da, hortan be bai. Bai, eta batzutan gertatzen dela gure lanean be bai, eskenan guk grabatzen dugu lan bat, eta gero ez dakigu zer reperkusio izan dezaken lan horrek, ez? Niretzan nago orain Ainoarekin, baina igual norbait dago Buenos Airesen edo Kolombian seria ikusten, ez? Eta hori oso jebia da, norbaitek igual mesuak bidaltze dizkite Latinoamerikatik eta fuertea da, eta oso polita, ez dakit. Eta eolako proiektu bateko protagonista, eske hainbeste jendekin zu izatea, hori nola matxakatzea, nola jatea, nola tragatzea? Ba, bueno, Ainoak ondo daki, ze Ainoak lagundu nindun Madrilera kastina egitera. Ai, zura muletua da igual. Bai. Egon ginean ensaiatzen, aizkain noa da nire... Beran Pakita Salasa. Nire Pakita Salasa. Suerte mo. Zestan, kastinak atela, kastinak azuelan da, hartu gendu kotxi? Asier, nire mutila, Ainoa eta Irurok, eta horra joan ginean. Anjo ginean. Egun pasa eta vuelta, kastina egiteko eta bai. Eta gero zelako politxa maiten alako laguntasuna eta lagunako egitzi bai mundu ontan. Orokorrien, oro barra, ez da? Beste estrapolauek beste lan batzutara baina. Azkenan importantena da, azkenan zuk bakarrik bizitzen badozu, ez, segrazea duko, ez? Azkenan ez bada konpartitzen. Eta baietze zantzizuen eguna, horatzezu? Bai, pasatu zan hilabete terdi. Eta nengon, Bellas Artes da museo bati buruz dijoan seria, ez? Arte ederretako museo bat da, arte modernoko museo bat. Eta nengon Venezian lagun batekin, Amaiakin, eta nengon museo barruan, eta segon utzik museo bat, eta nengon, esaten gomo, hartu bar naute, zebehitu ze ondo gelditzen hasi museo barruan, zaian nire pelikulakin, eta nengon gomo oso urduri eta, ez dakit, zerbait sentitzen Bazit horrela? Ez dakit, urduri nengoen egun horretan, eta zeneukan koberturarik. Orduan, atera nintzanan museotik, baten esan zidaten, egongo zara Bellas Arteseko museoa, eta esan zango, zer, museo baten, esaten didaten, museo batera, joango nahi zela. Baina zu sentiu ite zenula zerbait gertatu. Bai, arra nengoen egun horretan, ez dakit zergatik, eta bai. Zein da zure lorpenik handiena? Ba, esango nuke Penelope Cruz eta Antonio Banderesekin lan egitea. Eske, guau, Zelaku da haiekin lan itxi, Antonio oso majo. Oso majo, oso gertuko, ez da? Oso, bai. Bai, izan zan oso fuertea, hori izan zan justo pandemia aurretik, pandemia harrapatu ginduen pelikula erdian, eta izan zan oso fuertea, azkenan bai, pentsatze oso igual figura horiek izango direla ezberdinak eta gero ondoan dituzunean oso normalak dira, eta esate oso, denok iritzel gara maila horretara, ez? Edo maila horretan lan egitera, beraz. Ezen pertsona diez zuen moduen eta geun moduen, bai, orduan. Azken galdera, zure bizitza pelikula bat balitz, nork interpretatuko zintuzke? Zu. Antonio Banderas. Ainoak. Hola, galtzin. Bai, posible ditzatek Ainoak. Nire bizitza interpretatzea, nire bizitza osoa daki, bale? Bueno, bai, Ainoa atxo. Ainoa atxo. Oso ondo. Zerako guai.